Oraindik sinistu gabe, azkenean bizki pasa dugu egia da, nabaritu da jendia ere urduri zegoela, eta bueno, azkenean penaltitan erabaki da eta oso pozik. Egun oso polita, azkenean bagenekien zer nolako partida izango zen, Mallorca oso talde gogorra da, eta bueno, ez da partido erreza izan. Bueno, apostasun ikaragarria ez, azkenean gol hori ba, bueno, empatatu dugu eta ba, nahi kurduri ez, azkenean ez nuen nahi, ez da begiratzea penaltietara, bueno, gure penaltietara ez dut begiratu, bakarrik begiratu beraien penaltietara, eta bueno, azkenean lortu dugu garaipena, osea, kiloko posik. Ba, ez dut ikusi sartzen, bihotza gelditu inzait, baina bueno, ikusi gero barruan zegoela, así que listo. Emozio handia, poza handia, esate dizua moduan, badakigu zer den kopa bai klubarentzat eta baita zalentzat, eta 40 urte ondoren kopa Bilbora berriz eramatea gauza handia da guretzat. Ba, saretu guztioi, laguntzen diguten guztioi eta familia eta lagun guztioi. Ba, bai, pisu horre hori nabaritu egin dugu urte hauetan, eta bueno, gaur ere, ba, bueno, sentitu dugu, zer esan egin atletikin titulu bat ibaztea, eta bueno, azkenean lortu dugu, hemen dago, eta bueno, oso pozik. Eta bueno, orain egun politak datoz aurretik, gure zaleekin ospatu ahal izateko.